Hilabeteko azken ostirala da gaur. Baina gaur ez du inork poltsarik eginen. Ez da inor errepidera irtengo. Gaur, denok etxean gaude. Baita, 100 eta 1000 kilometrotara urrunduak diren euskal presoen senideak ere. Ez dago bisabisik, ez da bisitarik ere. Telefono deiak baino ez. Eta egoera honek, asteburua eta astea, eta hilabetea, hotz bilakatzen du. Gaur, herriko plazak utzik daude, eta ezin gara kalean batu. Sarea bilakatu da egunotan gure lagun, senitarteko, lankide eta taldekideekin hartu emanean aritzeko bide. Urrun diren horien goxotasuna faltan dugun honetan, bilaka dezagun sarea, besarkada eta elkartasun mezu eta aldarrien topagune. Oso momentu zaila eta korapilatxua bizitzen ari gara denok. Ororen gainetik gogorazi nahi dugu espetxean dauden pertsonek prebentzio eta babes neurri guztiak hartzeko eskubidea dutela kanpoan gaudenok dugun bezala. Osasunaren eskubidea da beste guztien gainetik jarri beharko den eskubidea. Espetxerako egungo goera oso kezkagarria da, oso zaila da mapa orokor bat trazatzea, baina badakigu zenbait espetxetan moduluak ustu direla medikuak agindutako isolamendu eta doberrogeialdia igaro alizateko. Badakigu espetxeetan dagoen mediku asistentzia murritza dela beti. Horregatik kezka dugu, ez dakigulako ea ekipemendu medikoak ziurtatu eta indartu diren espetxe barruan pandemiari aurre egin alizateko. Honetaz gain, esan dezakogu, hartutako neurriak murritzailea direla komunikazioi eragiten dietelako nagusiki. Komunikazioen etendura birusa gehiago ezabaltzeko egindela ulertu dezakegu. Baina ez dira beste neurri batzuk ezarri presoak haien familiekin duten harremana ez galtzeko. Egoera honek jokabide ausartak eskatzen ditu. Egungo legedia dioen moduan eta osasunaren mundu erakundea esan duenez. Jadanik preso asko kalean egon beharko lukete, eta espetxean daude oraindik kondenei zigor gehigarriak ezartzeko nahiarengatik. Horren arira, hau da premiaz eskatzen duguna. Larriki gaixo dauden, 70 urte baino gehiago dituzten preso, eta baldintzapeko askatasuna lortzeko aukera duten presoen berehalako askatasuna. Eta jadanik, baimenekin atera diren, eta 3. graduen presoen kaleratzea. Bideodeiak egiteko sistema jarri behar dituzte, eta telefono deien gastu ekonomikoa espetxetako administrazioa bere gain hartu beharko luke. Eta orotara, prebentziorako, babeserako eta desinfekziorako behar dituzten tresnak eta neurriak ezarri behar dituzte. Eta espetxetako mediku asistentzia eguneko 24 ordutan bermatu behar diete. Etxean eta bizirik nahi ditugulako. Ez gaude muxu zurtzeko, gurasoak agurtzeko. Motxiladun aur diren horiek, mimodun aur bihurtzeko. Mimodun aur bihurtzeko. Joan den martxoaren 20an gure alabaren urte betetzea izan zen. 11 urte bete ditu. Aurten, egoera larriaren ondorioz, ohitura onak ezin mantendu eta ez dugu bizabizik ospatu. Alabak, zinez daki, aita prestatutako tarta goxoa ahal bezain agudo dastatuko duela. Gure etxeko damatxoak dagoeneko ezagutzen ditu Alamako, Zuerako eta Zabaiako espetxeak. Aitarekin egoteko eta jolasteko izugarrizko premia du. Gure semeak 5 urte ditu. Ezoiko egun hauetan maiz galdetu dit, aitaren gana bihar etzi ala datorren astean joango ote garen. Aitarekiko harremana ahuldu daitekeela beldur naiz. Gure aurrek jakina dute espetxeko bizipenak intseguritatez betetako itsasoak direla. Eta hala ere, ezin dute aurreikusi larrialdi egoera honek gainera ekarri diguna eta aitarekiko gertatuko den urrunketa. Denbora hau baliatuko dugu espetxearen krudeltasunari eta zikinkeriari izkin egiteko. Motxilak aste batzuetan etxean zintzilik egongo dira eta kotxean geldi ematen dituzten orduak eten egingo dira.
beraien gorputz txikiak bidai neketsuetatik deskantsatuko dira. Espetxeko murruak zurrunagoak eta altuagoak eraiki dituztela dirudi, gure senideekiko banaketa haunditu nahiko balukete bezala. Deiak orain bereziagoak bilakatu dira, eta umeek lana gehiago dute deiaren denbora neurtzeko. Tentsio berri bat sortu da haiengan. Aitarekin hitz egiteko bien beharra asetzea saia denez, haserretu egin dira. Batzuetan, deia banatzeko garaian, eztabaidatu dute. Eta beste batzuetan, ez batak eta ez besteak, telefonoan ez jartzea erabaki dute, eztabaida saihesteko. Etxetik irten gabe egonik, aukera ona dago gutunen bidez kontuak idazteko. Gure umeek oso gustura egiten dute. Naiz eta badakiten, eskutitzek asteetako basamortu bat zeharkatu beharko dutela, aitaren eskuetaraino iritsi arte. Egun hauetan etxeetan teknologiari men egiten diogula ikusita, gure natibo digital txikiek harrigarri begiratzen dituzte presoak dituen baliabide urritzak. Guk ez daukagu zalantzarik. Egun hauetan eta denon hobe beharrez baldin bada, etxean geldituko gara. Ongi zainduak eta maitasunez inguratuta. Maite zaitu aitatxo! Emakume bakartuak, biolentzia zartuak, barrote artera pasabide bat, dauka patriarkatuak, dauka patriarkatuak. Euskal Preso Politikoen hilabeteko akontentzimendurik ederrena, denok dakigu bisitak egiteko, bisabisak egiteko aukera da, eta momentu honetan dagoeneko bi astera armatzagu aukera edo eskubide hori bete ezin, koronavirusak eragin duen krisi, osasun krisi larri hau dela tarteko. Kezka, bizi dugu egoera hau, kartzela berez badakigulako, kartzelaren oinarria isolamendua da, bakartzea, itxialdia, itxialdi horren gordintasuna, komunikazio murrizketa, eta guzti honi gehitzen bali madiogu, egoera hontan, kanpoarekiko dauden komunikazio bakarrak modu hain bortitzean egun batetik bestera eteteak, horrek nolabait eragin nabarmena dauka. Azkenean guge alako, familia dalako komunikazio afektibo bakarra eta hori espetxean irauteko gasolina importantea da, ez? Eta momentu enten, espetxearen bakartasunari hori gehitu behar zaio. Kontuan hartu behar da, espetxea murrizketa etengabekoan oinarritzen den sistema badala, eta kontutan hartu behar da, pentsa guretzako konfinamendu hau, ja berez nahikoa gogorra izaten ari balima da, baldintzak optimoetan gainera eta privilegio guztiekin, pensa espetxearen bakardadean eta Lierniren kasuan gainera gaixotasun batekin eta gainera bakartua emakumeen moduluan, Pontevedran Alaman hain zuzen ere. Zein den egoera, momentu honetan emakume preso politiko bakarra da Alaman, gizonentzako pentsatuta dagoen modulo batean, beste hainbat emakume preso sozialekin elkarbizi da, eta elkarbizitza hori ja berez konplexua baldin bada, zer esanik ez aulako gaitz batek erasotzen duenean, ezta? Egoera gogorra da, gure ustetan idaztea importantea da, maitasun eta afektua agertzea ere oso importantea da, eta maitasun eta afektu horrek espetxeko hormak gainditzen baldin baditu eta presoari iristeko modua egiten bazaio are eta importantegoa. Momentu honetan espetxeak pandemia honen aurrean behintzat guri dagokigunean hartu duen erabaki bakarra da 4 dei gehiago egotea, 8-12 pasatzea, eta hau ere nahiko berezia da, ze preso sozialen kasuan 15 jarri dizkiete eta Lierniri 12 bakarrik. Animo, eskerrik asko. Preso gaixoen harira,
zaurgarriagoak dira, zaurgarriagoak dira. Kaixo, gentzanen naiz Donostitik. Neri joba, jagoba, nola dagoen, esan nahi duzuet. Sabeiz que está dentro del colectivo de presos enfermos, está en la prisión de Logroño, y según nos dice, él está tranquilo. Pero ya sabéis que siempre lo que les preocupa es lo de fuera, más que lo de que les sucede a ellos dentro. Es una cárcel pequeña, con lo cual los módulos también son pequeños. Están 45 internos más o menos, pero la semana pasada les han trasladado a 21 prisioneros más del sector de la cocina y de la limpieza, según nos han dicho. En la prisión todo está tranquilo, han suspendido todas las entradas del exterior, pastoral, etc. Únicamente entran los funcionarios, van todos con mascarilla y con guantes, pero ellos siguen utilizando las duchas para todos, el comedor para todos y en el patio también pues están todos. Las medidas que han tomado pues básicamente son esas. Tampoco les permiten pedir al demandadero el pedido semanal que hacían, se tienen que arreglar con lo que venden en el economato, pero bueno, por lo demás medidas especiales no han tomado. Nosotros sí estamos muy preocupados, sumamente preocupados, aunque a ellos no les queremos trasladar tampoco nuestra preocupación, porque cuando llama Yagoba lo único que se preocupa es de cómo estamos, que no salgamos, pero sabemos todos que es un colectivo pues altamente vulnerable, sobre todo los enfermos. Su sistema inmunológico, lo mismo en la esclerosis que en la espondilitis que tiene Yagoba, que procesos oncológicos, sus defensas siempre están más bajas que los demás, entonces es un colectivo pues muy propicio a que se puedan infectar con más facilidad. Y lo que yo pienso es que tanto todos los estamentos, pero el gobierno vasco, el gobierno español, tienen que moverse ya y a todos los presos enfermos y a todos los presos mayores de 70 años les tienen que traer a sus casas. Hay sistemas telemáticos y demás para que si quieren seguir controlándoles, les controlen. Pero es una situación que ya no puede esperar más. Yagoba concretamente saldrá, tiene la fecha de salida para noviembre de este año, con lo cual hace muchísimo tiempo que cumplió las tres cuartas partes. Pensamos que es la hora de que todos los presos enfermos y todos los mayores vuelvan a casa. Es que ricasco de noi. Nik epanaiz, Pako Mojikaren anaia. Hogeita zortzi urte hauetan, bai senitartekoek, bai lagunak, astero joan gara bisitan. Eta orain koronavirus gaixotasun hau dela eta hemen gelditzen gara bisita egin gabe. Alde batetik zigor bada, bai guretzako, bai presoendako, baino uste dugu segurtasun bat ere badela. Izan ere, kanpotik edozein momentutan eraman dezakegu gaixotasun hori kartzelara. Ikusi behar da, osasun baldintzak oso eskasak direla kartzela barruan. Mediku aldetik ez da oso eskasiak dira. Ez diete inungo maskararik edo eskularrurik edo desinfektatzeko inungo produktorik eman presoei. Eta momentu honetan zueran ez dago inungo preso gaixorik eta eman dieten aukera bakarra da egun osoa ziegan pasatzea. Zer gertatuko da egunen batean gaixotasun hori kartzeletan sartzen bada. Auskalo, ikusita zarreguitzatan ere zer ari diren egiten. Uste dugu, bai adineko presoak eta oroar preso guztiak hobeto egongo liratekeela momentu honetan etxean. Lasaiago bai beraiek,
eta bai guk denok. Arkos guztiaz aitaren gutuna arkezingo du berriz irakurri zenbat atzenbat maite duguna errogei minutu milaka taupada arun bat eta berriro bidean kamioiak pasa, kotxeak pasa infinitorak hartzen aiz begira oroitzapenak nahasten dira berrogei minutu milaka taupada begietara begiratzean hitz egin gabe ulertzen zaitut kristal lodiak ezin du aita gure iriparra inoiz gelditu berrogei minutu milakata quiero que mis primeras palabras sean de solidaridad, sean también de afecto a todas las familias de las víctimas de esta pandemia y, por supuesto, a los hombres y a las mujeres que desde los hospitales, desde los centros de salud, con muy pocos medios, intentan salvar vidas humanas. Sin duda, la preocupación de todas y todos nosotros está centrada en los duros momentos que estamos viviendo, pero ello no puede hacernos olvidar la necesidad de seguir trabajando, de seguir reivindicando una solución a la vulneración de derechos que sufren también los presos y presas vascos. Diariamente oímos hablar de los sectores más vulnerables ante esta pandemia. Nos dicen también el peligro de las personas de edad avanzada, también de aquellas con otras patologías crónicas, pero poco o nada se dice de quienes se encuentran privados de libertad y en este caso concreto nada se dice por parte del Estado, por supuesto, de los presos y presas vascos. A su situación de alejamiento se unen varios casos, las graves enfermedades incurables que padecen y, debido a esta pandemia, también la prohibición de visitas de sus familiares. Hace unos días, el gobierno español tomó la decisión de que aquellos presos en tercer grado penitenciario no regresaran a pernoctar a la prisión. Nosotros aplaudimos esta decisión porque nos parece una decisión acertada y nos parece también una decisión humana. Pero tenemos que denunciar que de esta medida solo un preso vasco del conjunto del colectivo se ve beneficiado por esta decisión, porque solo un preso vasco se encuentra en tercer grado penitenciario. El resto, casi en su totalidad, continúan en primer grado penitenciario y, por tanto, sin posibilidad de acogerse a cualquier medida de estas características. Desde la Red Ciudadana SARE exigimos al Gobierno, una vez más, la reclasificación en tercer grado penitenciario de todos aquellos presos y presas, que son muchos, que llevan ya cumplidos muchos años de privación de libertad y de esta forma puedan volver a sus casas. La misma actitud pedimos para con los presos gravemente enfermos. Los queremos en casa y sobre todo los queremos vivos. Y por último, a los familiares de los presos y presas vascos, queremos decirles que no están solos,
que tienen a su lado a una gran parte de la sociedad vasca y que en nuestro caso estamos preparados para que una vez pase esta situación que nos mantiene a todos y todas confinados, estamos preparados a seguir reivindicando los derechos que a estos presos y presas les asisten. Y como decía el arzobispo sudafricano Desmond Tutu, los presos y presas tienen que sentir que no están solos. Nunca les dejaremos solos. Lord Tuku Dugu. Badira egun batzuk etxetik atera ezin da gaudela eta dagoeneko gogorra egiten ari zaigu. Konturatzen ari gara bizitzaren plazer txiki-txiki horiek ere ukatuak zaizkigula. Eta segurazki aukera izan dugu pentsatzeko konfinamendu moduko hontan urte luzeak daramatzen horietan eta agian koronavirusaren garai honek ematen digu aukera hitz batzuk bidaltzeko beraiei ere, agian gure poema bat, gure gustuko poema bat, guk idatzitakoa, edo ipuin bat, postal bat, gutun bat, azken batean hitz batzuk bidaltzea, elkarrezketak jarraitu dezan. Ona bidalita, iritsiko zaizkie. Etxean nahi ditugu, ni ere etxean geratuko naiz. Denak etxean nahi zaituztegu, konfina gaitezen berdin. Bien bitarte badakizue, oroitzen gara zuekin. Kaixo familia begaude, pot, porrot, eta gure koronavirusa, etxeko balkoian. Egun notan, Aranjuezen eta Pikatzentzen dauden aurrekin gogoratzen ari gara. Baita, aste hauetan, haien gurasoak eta zenideak bizitatzerik izango dituzten aur motxiladunekin. Eta bururatu zaigu, barrazki bat egitea. Begira, hau da, dire barrazkia. Barrazki egin, bertan hashtag, ni etxean geldituko naiz, eta hashtag, etxean nahi ditugu idatxita, barrazkia ondoren ikusiko duzuen elbidera bidalita, iritsi araziko diegu. Gure baitasuna, bai Pikatzentzen, bai Aranjuezen dauden aurrei, haien gurasoei, eta baita aur motxiladunei eta haien zenidei. Zeru etxe zaizue. Beno, animatu, barrazkia egin, eta gure maitasuna zabalduko dugu, etxetik bertatik. Bero, familia, zaindu, laizter arte, eta opa, Euskal Herria, eutxi, humoreari!